Azkenen biologia ikasi non, eta horren oste, masterra, hainbat lan, eta justu intxa harrapatzen duzue doktoretza hasi bezperan, baso ekologian ingurun, así que zehoze banekin. Ikastola guretzat bai izan dela nahiko gertukoa, eta nahiz eta urte oso konfliktibok izateien normalen, arriskutxuk, gure kasun, bai euki genuen suertea, irakaslekin geneuken harremanekin eta gure artean bai harreman ona geneukelako, gero garapen pertsonaleko aukera on bat eman zigun, eta nik uste horri esker gaur egun esan diketela pertsona bastante normala naizela.